duela 65 urte heldu ziren Amurriora Birjen Nina kongregazioko ahizpak. Haiek ekarri zuten eredu metodologiko bat, non jartzen zuten pertsona erdigunean. Orain urtebete Birjen Ninako ahizpek pasatu zioten testigantza Bidaide Fundazioari. Bidaide Fundazioak testigantza hartu zuenean sortu zigun eraldatze prozesu bat hasteko momentua. Izan genuen hausnarketa prozesu bat ireki genuen gure artean, eta beti ere kontuan izan da zein diren gaur egungo beharrak. Bai, ikasleen beharrak, Amurrio herriaren beharrak eta komarkaren beharrak kontuan hartuta. Hausnarketa prozesu honetan iruditu zitzaigun egokia izango zela edo behar genuela izen aldaketa bat. Lehenengo argi geneukana zen gure izena euskaraz izan behar zela, gure eredua, hizkuntza eredua, D eredua delako kurtso honetatik aurrera, eta gure ikastetxeak apostu handia egin duelako euskararen alde. Amaurre izenak jasotzen du ere Birjen Nina barruan. Ama, Birjen, aurra, Nina. Ez dugu ahaztu behar eta ez dugu ahaztu nahi gure jatorria zein den. Esan nahi asko ditu eta eduki asko ditu. Barruan dauzkan hitzak dira ama, aur, ur, aurre, urre, azken finean hemen ikastetxean daukaguna da familiek daukaten gauzarik importanteena bere seme alabak eta beren hezkuntza. Azpimarratuko nukeen proiektua Erasmus proiektua da. Erasmus proiektua da internalizazio proiektu bat. Zer esan nahi du honek, sarean lan egiten dugula munduko hainbat herrialderekin. Momentu honetan lan egiten ari gara Irlanda, Malta, Finlandia eta Austriarekin. Kontaktuan gaude herrialde horietako ikastetxeekin eta proiektu komun bat egiten ari gara. Proiektua da hizkuntza gutxituen gutxituei buruzko lan bat. Gure hizkuntza proiektua oinarrituta dago hiru arlotan: baloreak, kompetentziak eta erantzunkizun soziala. Kompetentzien artean atera nahi ditugu gure ikasleak mundura, eta nahi dugu mundua gure geletan sartzea ere bai. Hori dela eta beti ere ahaztu gabe gure hizkuntza zein den euskara, egin duguna izan da D eredua ezarri euskara sendotzeko, eta ingelesa sendotzeko ere sartu gara proiektu honetan. Ematen diegu garrantzia balorei, ez bakarrik haientza taiek beren burua ezagutzeko edo bere emozioak edo bere burua nolabait kudeatzeko, baizik eta gure ikasleek zer egin dezakete mundu honetan, zer eman aldiote mundu honetan mundu ona izateko.